Busturi, Foru, Kortezubi, Gautegi Sarteaga eta Muruetako udalek Arantzadi Zientzia Elkarterekin batera hitzak Urdaibaiko kultur paisaia liburua argitaratu dute Urdaibaiko paduretako ondare etnografikoaren zabalkundea bultzatzeko. Arantzadi Zientzia Elkarteak Urdaibaiko paisaiari buruz egindako ikerketa baten emaitzak batzen ditu, padurak protagonista direla. Busturi, Foru, Kortezubi, Gautegi Sarteaga eta Muruetako udalek haien lurretan dauden gune esanguratsu honeek historikoki eta kulturalki babesteko konpromisoarekin gune honeen gaineko ikerketa zabaltzen laguntzen dute argitalpen honekin. Josu Narbarte ikertzaileak egindako lanak gizartearen eta ingurumenaren arteko harremanaren ondorio Urdaibaiko paisaian gertatu diren aldaketak aztertzen ditu. Lana antolatuta dago bi atal nagusitan, alde batetik Urdaibaiko paisaiaren bilakaera orokor bat trazatu nahi izan dugu, bai batez ere antzinarotik, erdiarotik ona eman diren populazioaren aldaketak, populazio horren bizimoduaren aldaketak eta horrek espazioan utzi dituen aztarnak aztertuz, eta gero bigarren atal batean 5 udalerrietako bakoitzean hitzek gaur egun duten egoera aztertu dugu, eta udalerri bakoitzean historia horri lotuta aztertu daitezken elementuak, ikusi daitezken elementuak jaso ditugu, zehaztasun gehiagoz, xehetasun gehiagoz. Balioan jarri nahiko nuke kontu bat, eta bada, aukera izan dugula, 5 udal artxiboak konsultatzeko aukera izan dugulako, eta 1959 egindako katastroak aztertu ahal izan ditugulako, horrek eman digula aukera, bertan hitza hauetan lan egin duten azken pertsonen izenak ere ekartzea, ezta? Eta nekazariek askotan aztarnarik monumentu handirik ikusten ez dutenez, iruditzen zaigu interesgarria dela beraien izenak eta beraien memoriak ere liburu honetan jasota gelditzea. Horrez gain, Arantzadik ibilbide batzuk proiektatu ditu argitalpen hau ezagutarazteko. Iaz, Gautegi Sarteagan egindako ibilbidearen arrakasta ikusita, aurten Muruetan eta Busturian burutuko dira ekainaren 10ean eta Foruan eta Kortezubin ekainaren 24an. Liburua erosi nahi duenak proiektu honetan parte hartu duten 5 udaletxetan izango du eskuragarri 8 euroren truke.